Kaixo denoi, murgil gaitezen zuzenean saltzan, gaurkoa ez baitan nola nahiko gaia. Giza pentsamenduaren historian zehar elingo dugun bidaia epiko baten hasieran gaude. Bigarren batxilergoko filosofiaren historia da hau, eta gaurko azalpenean, mendetan zehar mundua goitik bera aldatu duten ideia iraultzaileenak aletuko ditugu. Prestatu zaitezte, gure gizartea moldatu duten pentsalari handienekin aurrez aurre topatuko gara eta. Baina, aizu, bidaia zoragarri hau hasi baino lehen, oinarriak argi utzi behar ditugu. Adimenan menperatzeko, benetako jakintzu baten disiplina behar duzue, literaliki. Ikastaro hau badakizue nagusiki online egingo dugu, beraz gure entrenamendu eremua Moodle plataforma izango da. Funtsezkoa da erregulartasuna, sartu Moodlenen maitz, mantendu disiplina une oro, eta noski osato derrigorrezko zereginak. Hori da pentsamendu kritikoaren giharrak garatzeko bide bakarra, disiplina da gakoa hemen. Eta hauxe da gure gaurko ibilbidea. Lehenik, bidaia hastea da, jarraian, antzinaroa, arrazoiaren esnatzea. Gero, erdiaroa, fedea eta arrazoia. Handik, aro modernora pasako gara, gitzakia erdigunean. Gero, aro garaikidea, krisia eta askatasuna ikusiko dugu, eta bukatzeko, zure txanda da orain. Jasa gaitezen lehenengo atalarekin. Bidaia hastear da, gure abentura intelektuala. Eta abentura bat dela diot, historia honen ateak irekitzeko zuen implikazioa erabat ezinbestekoa delako. Ikuspegi orokor batetik begiratu nadugu, pentsa ezazue 2005 urte baino gehiagoko eztabaida jarraitu baten aurrean gaudela. Kristo aurreko 6. mendetik hasi eta 20. mendera arte, mendebaldeko filosofia lau aro nagusitan nola evoluzionatzen den aztertuko dugu. Aro bakoitzak, azkenean aurrekoari erantzuten dio. Hori da historia honen benetako sarma. Bigarren atala, antzinaroa, arrazoiaren esnatzea. Hemen ditugu Sokrates, Platon eta Aristoteles. Koka gaitezen antzinaroan. Garai hartan sofistek dena relatiboa zela eta legeak konbentzio hutsak zirela zioten. Baina, horren aurrean, egia unibertsalaren bila zibilen mugimendu indartsu bat sortu zen. Eta hemen agertzen da gure lehen pisu astuna, Sokrates. Pentsa, tipo honek ez duen liburu bakar bat ere idatzi. Bere genialitasuna bere metodoan zegoen, maileutikan. Ingor zermoitu beharrean galderak egiten zizkion jendeari. Zergatik, bada ezagutza gure barnean jada bazegoela ustezuelako, eta galdera egokien bidez egia horiek erditu zitezkela pentsatzen zuen. Intelektualismo morala bultzatu zuen, hau da, ongia zer den ezagutzen duenak bakarrik egin dezake ongi. Erraza ez da. Sokratesen ikaslea Platon are haratago joan zen. Berak dualismo antropologikoa proposatu zuen. Bere usteiz bi zati ditugu, alde batetik gorputza, zeina aldakorra den eta ilitzi huts eta engainagarritara garamatza. Bestetik arima, ileskorra dena eta benetako zientzia zein ideien mundurako sarbidea ematen diguna. Ideia banaketa honekin Platonek bere ideien teoria ospetsua eraiki zuen, eta bide batez, hiri idealaren eta bertuten inguruko teoria politiko oso bat. Baina kito idealismoarekin, Platonen ikasleak, Aristotelesek, oinak lurrean jarri zituen berriro. Ilemorfismoaren kontzeptuarekin bere irakaslea gogor kritikatu zuen. Aristotelesentzat ezin ziren bi mundu banandu egon. Ez horixe. Berantzat dena materiaren eta formaren konposatua da bana ezina. Mugimendua nola gertazten dena azaldu zuen, potentzia eta egintza erabiliz, eta oso garrantzitsua dena, etika pertsonala zoriontasunarekin lotu zuen zuzenean. Hirugarren atalera pasako gara orain. Erdiaroa, fedea eta arrazoia, San Agustin eta San Tomas Akinokoa. Garai honetan murgiltzean, gudu zelaia intelektuala erabat aldatzen da. Oran, kezka nagusia bestelakoa da. Nola uztartu jainkozko revelazioa, fedea alegia, giza arrazoiarekin? Agustin Hiponakoak, Platonen jarraitzale sutsuak, argi zuen bere leloa, sinesti ulertzeko eta ulertu sinesteko. Askatasuna, gaitzaren existentzia eta bi hirien teoriaz aztertu zituen. Mende batzuk geroago, Tomas Akinokoa iritsi zen. Honek Aristotelesen logikari heldu zion fedearen eta arrazoiaren arteko sintesi borobila egiteko, legea naturala barne. Funtsezko kontua hauxe da. Akinoko Tomasek izugarrizko zorroztasun logikoa aplikatu zion teologiari. Aristotelesen ganoin harrituta, jainkoaren existentzia frogatzeko 5 ibilbide logiko egituratu zituen, kausa eta efektuaren bidez. Metodo filosofiko zorrotza, erreligioaren zerbitzura jarrita. Sekulako lana, benetan. Laugarren atala, arro modernoa, gizakia erdigunean,
Descartes, Hume eta Kant. Ongi etorri berbizkunderen eta zientzia iraultzaren garaira. Hemen fokuak sekulako buelta ematen du. Jainkoa ez da jada zentrua, gizakia bera da erdigunea orain. Baina galdera da, nola ezagutzen dugu mundua? Hemen bi bando sortzen dira. Batetik Descartes dugu bere razionalismoarekin. Duda metodikoa erabiliz, ziurtasun absoluto batera iritsi zen, ospetxo bihurtu den kogito horretara. Pentsatzen dut, beraz, bainaiz. Arrazoia zela ezagutzaren iturria zion. Baina bestetik empirismoa dugu, Lokeetik Humera. Beraiek zioten gure burua horri zuri bat dela jaiotzean, eta ezagutza guztia, erabat guztia, esperientziatik bakarrik datorrela. Bi ikuspuntu hauen arteko talka konpontzeko, Immanuel Kant ateratzen estenatokira bere idealismo transzendentalarekin. Kantek ilustrazioaren muina esaldi bakar batean bildu zuen, zapere haude, ausartu pentsatzera. Arrazoien erabilera publikoa eta pribatua bereizi zituen eta gizakiaren autonomia morala aldarrikatu zuen. Funtzean, pentsa ezazue zeuon kabuz, benetan mezu boteretsua ezta. 5. atala, aro garaikedea, krisia eta askatasuna, Marx, Nietzsche, Arendt eta Beauvoir ditugu hemen. 19 eta 20. mendeetara iristean, orain arteko oinarri sendo guztiak, gizartea, erreligioa, arratzoia, erabat apurtzen dira. Karl Marxek eman zuen lehen kolpea. Bere iritziz, filosofia ezin da soilik errealitatea interpretatzera mugatu, errealitatea bera eraldatu behar du. Gizakiaren alienazioa aztertu zuen, bereziki esparru ekonomikoan, eta materialismo historikoaren bidez argudiatu zuen historia klase borroka batela. Egitura ekonomikoek gizartea nola moldatzen duten azaldu zuen, gizarte komunista batarantzko bidea proposatuz. Gero, Friedrich Nietzsche dugu. Hau, eszena honetara literaleki mailu batekin dator, arratzoiemenaren eta moralaren aurka jotzeko. Nihilismoa da bere pentsamendua ulertzeko gakoa. Mendebaldeko zibilizazioa eta kristantasuna goitik bera kritikatu zituen, balio guztiak irauli nahian. Jainkoa hilda esan zuen, eta horren aurrean, supergizakiaren ideia aldarrikatu zuen, vitalismoan eta boteren aimenean oinarrituta. Erabat apurtzailea. Baina kontuz, filosofia ez baitago bizitze errealetik isolatuta, eta hodidaran mendeak garai oso ilunak ekarri zituen. Erregimen totalitarioen gorakadarekin Hannah Arendtek gaitz absolutuaren satorria aztertu zuen. Haren kontzepturik ezagunena gaizkiaren banalitatea ikaragarria de benetan. Eichmann inupaiketa aztertuta, Arendtek azaldu zigun gaitz izugarrienak ez dituztela beti monstruek egiten. Sarritan, galderarik egin gabe, modu automatikoan aginduak betetzen dituzten pertsona arruntek baizik. Gogo eta sakon eta beldurgarria. Eta gure azken pentsalaria Simone de Beauvoir da. Hau galdera guztiz iraultzaile batekin dator. Zer da emakume izatea? Filosofia existenzialista ardatz hartuta, emakume kategoria bera problematizatu zuen lehen aldiz. Gizarte patriarkalean emakumea historikoki bestea izan dela argi eta garbi utzi zuen. Haren ekarpenak erabat ezinbestekoak dira egungo pentsamendu feminista ulertzeko, benetako aitzindaria. 6. eta azken atala iritsi da, zure txanda da orain, mudel zain duzu. Antzinako Greziatik hasi eta gaur egungo askatasunaren dilemetaraino ekarri zaituzte tximista bezala. Orain, giza pentsamenduaren ondare izogarri hau zuen eskulago. Geldera garrantzitsu batekin utzi nahi zaituztet gaurkoan. Prest zaudete benetan pentsatzen hasteko? Gogoratu bideo hasieran esan duguna. Hau ez da bakarrik entzutea. Mudel hor daukazue zain. Eta zuen diziplina izango da tresnarik onena. Hasi saioa, irakurri testuak, burutu zereginak. Pentsalari hauek ezagutzea, azken finean zeon burua ezagutzea baita. Murgil gaitezen bada, eta aste dila bidaia. Mudelen ikusiko dugu elkar.